gaztei buruz asko hitz egin zen, baina gazteok behar duguna soluzioak dira, lege berriak behar ditugu gure etxe bizitza eskubidea ziurtatzeko edota lanpostu duinak, eta hori ez da diskurtso batekin konpontzen. Gainera argi dago gazteok ez gerala monarkiarekin identifikatzen, zaharkituta dago, inposaturiko erakundea dalako, eta hori ere ez da konponduko diskurtso batean gazteak askotan esan da. Bestalde, bazirudien gaurko arazoak orain duela 40 urteko lege eta itunekin konpondu nahi dituztela, eta gaurko arazoak konpontzeko gaurko soluzioak beharko ditu, gaurko itun berriak, itun sozial berriak beharko ditu, ez lege eta itun zaharkituak. Azken finean, diskurtso hau berandu etorri da, eta ez da nahikoa izan, 5 urte izan ditu konponbide berriak proposatzeko, arlo sozialari buruz hitz egiteko, edota elkarrizitzari buruz hitz egiteko, eta ez du egin murrizketa sozialak maiganean zeudenean, edota Kataluniako arazo politikoa maiganean zegoenean, ez dute ez elkarrizitzari buruz, ez eta eskubide sozialari buruz hitz egin. Beraz, berandu eta ez da nahikoa izan.